Proiektuaren helburuak ulertzeko, ulertu behar da Bilbok, udalak eta zehazki Bilbao ekintzak zerbitzu aurreratuen esparruan duen apustua, bai? Zerbitzu aurreratu hauek, alde batikan teknologikoak dira, teknologikoak daude, informatika enpresak, ingenieritzak, edo baita ere profesionalak deritzaienak, zerbitzu juridikoak, aholkularitza estrategikoa eskaintzen dutenak, ez? Eta zerbitzu aurreratu hauen ezaugarri bat da, beraien bezeroen beharretara moldatzen diren konponbideak eskaintzen dituztela eta horretarako bertan lan egiten duten pertsonen ezagutza giltzarria da. 2017an ikusi genuen batez ere unibertsitate graduak dituzten pertsonak enplegatzen dituztela zerbitzu aurreratu hauek eta pertsona horiek aurkitzeko arazoak zituztela. Orduan notu zitzaigun Bilbao Ekintza eta Orkestrari lanbide heziketa perfil horiek eskaintzeko sistema bat izan zitekeela, bai? Eta hain zuzen horixe izan da proiektuaren helburua.